Kaixo, zemuz? Ondo, Ondo. eskerrik etortzea gaitu benetan. Lasai, gustu etortzen gaurako gauzata. Abamako bazera, opa bezua nago, eta pilota mundua. Zagoitan ikusi zaitu, Bai, alaxe naiz, aramakoa, eta pelotan jokatzen dut eta gustu horrekin. Nola izan zinen pelota mundua. Ez da egin nundi atorren nire zaletasunez, haitek ez da jokau pelotan, amak ez, eta ni txiki dati, pelotan jokau nahi nun, 3 urtetatik hasi nintzen, haitek eta amai eskatzen frontoia juteko, eta hortutik pixkanaka hasi, eta horreneko txapliketak, eta hortizin entrenatzen hasi nintzen, eta holaxe izan da nire hasi da. Eta nola izan zen zure zaletasunetik profesional mailaka salto egiteko pausua. Ilusio handia da, ez? Zu txikitatik hasten zea. Pelota nahi dezu profesionalizan, azkenen zure ametsa hoxe da, ez? Pixkanaka, hasten zea segitzen pelotari profesionalak, eta behin entrenu nintzen, entrenatzeko aukera naukela profesionalakin, eta, handikan urte betea edo, aukera mandit enpresak, profesionalizateko, eta, kriston ilusioa, azkenean, hoxe da txikitatik nahi dezuna, eta, akiston poza bai ni eta bai inguruko denak. Suposatzen ogurdezen jokatuko zinen lagunen artean edo eta publiko bezala ingurukoak, baina zer eta hasiera garaiaietan profesional mailan frontoi batean zure beste jokalari batzuekin eta benetako publikoaren edukitzearen sentsazio hori. Egia da, txikitatik final importantek eta jokatzen baldin baituzu eta bai egoten dela jendea final horiei behi da, eta egia esan ez da sorpresan hartzen zaitun gauza bat. Bai beste erabateko presio bat daula, bai artekarik daudela, postu beta daudela, eta zeare bai, azkenen telebistare bai, ez? Gu ez gaude oituta, ez ganden oituta afizionotan, tarteka bai, baino erabat telebistan jokatzea, bai sortzen zailula barru hortan beste ezin bat edo beste sensazio raro bat sortzen dugu. Eta gero, frontoi bakoitza kanpotik esaten du, frontoia da, frontoi bakoitza zuretzako magia ezberdina izango du, ez? Bai, dudik gabe ez, bai frontoiak bere karakteristikagatik, ez? Bai, frontisetik nola ateratzen da pelota, ze lurre dauken, baina bai azkenen frontoi bakoitzak ere badaudela bere xarma, bai publikogatik eta bai sortzen dizun zirraragatik, ez? Azkenen aurreneko partiduen nik debuta Eibarren egin nun, eta Eibarko frontoian netzako oso frontoi importantea da. Aurreneko frontoia 3 kontra jokatu nuna, Ortiziko frontoia izan zen, eta horrek sortzen dit bere xarma badauke, eta nire partidurik importantena haundi batei irabazi nion aurreneko partidue, buruz burukoa da Labriten, Aimarri irabazi niona, eta Labritek aparte, juten da jendek dauken grazioi hortaz aparte, nahi sortzen dit beste zirrara bat, azkenen Aimarren kontrare buruz buru hortxe esplotan nolako ez. Goaitezea zenbat tantuta jokatu zenuten. 22 tanto, eta ez da egit behak intzitun 14 bat tanto egin zituen behak, 14 bat.
Ni pelota mundukan afekzionatuan, entre comillas, baina ulertza finalena, lehenengo data banakako finala nola da hori. Lehenengo datorrena? Ba, Bueno, temporada guk hasten dugu oantxe, ez? Oantxe iraile bukaeran, urrien hasten da temporada, eta etortzen da lauterdikoa. lauteko. Bai, gero azaro bukaeran, abendu hasieran hasiko da binakakoa, eta gero ja apirilen hasiko da buruz burukoa. Eta zu horietatik zeintzuk irabazten dituzu. Bueno, nik binakakoa irabazi nun, baina rezustakein, 2017. 2019 binakako hortan finalen galdu genuen, Elezkano eta Rezustan kontra. Eta buruz buruko irabazi dut bi, 2016an Urrutiko etxean kontra irabazi nun, 2017an galdu nun Oinatzen kontra, Bengoetxean kontra. Eta aurten 2019 berriro buruz buruko irabazteko aukera edukiet. Eta zer izan da hori zuetzat. Kristona da, ez? Azkenen, hortako entrenatzen geha. Nik beti, esan izan de manere doaiek diela buruz buru jokatzeko eta da netzako txapelketik importantena. Eta hortxe hoten naiz, ez? Bizkate nerviosogo, gauzak ondo egina izaten die, batez ere bakizunen gauzak ondo egitea daukezula. Eta ia irabazten duzunen, kiston satisfazioa da, ez? Jupa! Galta. Alarma izangoa. Galta. Eta, irabazten duzunen, gutzako importantea, ez? Azkenen, hoxe da nahi duguna, hortako hoxe entrenatzen geha, batez ere gure burukin guztu egoteko, baina gure burukin guztuan eta hortaz apartea irabazten duzunen, gauza apartekoa da. Gainera, alama, euri txikia da, eta denak ezagutuko zaizioa zer izaten dituzte. Bai arrazoi duzu, ez? Danak ezagutzen gehi araman, berreun biztanle bakarrik ga. Donosti, nik uste edifizio baten biziko diela berreun pertsona. Baina, azkenen Aramako herrik beti erakutsi izan do bazaletasune pelotako, nirekiko elkartasun ere bai, eta esan Aramako herritarrakin oso guztuan hau, dena eskertzeko dauket, ez? Nola tratatu nauen, ze jarrera eduki duten finaletako, eta nola animatu nauen beti. Inok ez dio, ez nahi eta ez etxeko inorria, hitz txarri gein, eta behintzat ni herritarra egin oso guztuan hau. Baroko, minari, etutzea batu benetan. Bale, zuri, eskerrik asko. Mirareko diago, musu bai, ikusi lehen. Bai, musu handi bat. Agur! Agur!